Hor geunden gu ordurako. Eduardo Datok bere lan-istripuen legea onetsi zuenean, Arabako enpresak hor zeuden lan-istripuen lehen mutua sortzeko La Previsora eta hilabete geroago gauza bera egin zuten Bizkaikoek Mutua Bizkaia, Sociedad de Seguros Mutuos de Bizkaia sortu zuten. Wright anaiek lehen aldiz egan egin zutenean hor geunden gu, Vicente Blanco txirrindulariari lan-istripu larri batean arreta ematen, suspertu zenean, bera ere egan joan zen bizikletarekin Frantziako turrera, edo lehen mundu gerra piztu zenean, ordurako hortze eginen gu, Bilbon Ercilla klinika inauguratzeko. Bai, eta handik gutxira, Flemingek penizilina aurkitu eta antibiotikoen aroa hasi zenean ere, eta hor geunden Mutua Gipuzkoana de Seguro sortzeko, Wall Streeteko kraka eta depresio handia gertatzen ziren unean. Hor geunden, Gipuzkoan pakean Mutua eta Bizkaian Mutualidad Comercial de Seguros Mutuos sortzeko. Eta Gerra Zibilaren 3 urteak eta Gernikako bombardaketa pairatu genituen. Bertan dugu orain gure zentroetako bat, hor geunden gu Bigarren Mundu Gerra piztu zenean eta bomba atomikoek Hiroshima eta Nagasaki suntsitu zituztenean. 45 urte beteak genituen Nazio Batuen erakundea sortu zenean. Hor geunden elektronikaren aroa hasi zenean, organoen lehen trasplantea egin zenean, edo telebista ikusten hasi ginenean. Ordurako hor geunden gu, Mutua Industrial de Bizkaia sortzeko eta Donostian pakea klinika inauguratzeko. Hor geunden gizarte segurantza sortu zenean eta Mutuak erakunde pribatu laguntzaile izatera igaro zirenean. Urte horretan, San Jose Poliklinika ere inauguratu genuen. Eta lekuko izan ginen TAC-A asmatu zenean, gizakia ilargira iritsi zenean eta erresonantzia magnetikoa asmatu zenean. Eta hor geunden Mutua Industrial de Bizkaiak eta Mutua Bizkaiak bat egin zutenean, Mutua Bizkaia Industrial sortzeko, edo Mutua Gipuzkoana de Seguros pakea Mutuaren barruan sartu zenean. Mutualidad Comercial de Seguros Mutuos de Bizkaia, mutualitatea Mutua Bizkaia Industrialen barruan sartu zenean. Orduantze, erosi genuen Enao 46ko eraikina ere. Hor geunden gure bulegoetara lehen ordenagailuak iritsi zerenean eta telefono mugikorra asmatu zenean. Internet edatzen ari zenean edo prebentzioko legea onartu zenean eta osasun azterketak eta osasunaren zaintza egiten hasi ginenean. Mutuok kontingentsia arruntak kudeatzeko ardura hartu behar izan genuenean. Hor geunden smartphoneak asmatu zirenean, zelula amak aurkitu zirenean, eta energia berriztagarriez hitz egiten hasi ginenean. Eta 100 urte bete genituen 1000 urtekoa aldatzean. Eta monetaz aldatzea egokitu zitzaigun. Eta hor geunden Mutua Bizkaia Industrial, eta pakea elkartuz Mutualia sortzeko 20 zenbakiko mutua, eta lankideen gandik banandu behar izan genuen lehen aldiz San Jose Poliklinika saltzean. Eta hor geunden zirkuloa osatu eta Mutualia sortzeko 2 zenbakiko mutua, La Previsorarekin bat eginda. Eta Mutualia, Euskal Autonomia Erkidegoan erreferentzia den mutua, prest zegoen, iristen zitzaizkigun erronkak bere gain hartzeko. Haurdunaldi edo edozkitzaroko arriskuaren kudeaketa, langile autonomoen langabezia, edo gaizotasun larria duten adingabeak zaintzeagatiko prestazioa. Eta zoritzarrez, gure lankideengandik bigarren aldiz banantzea egokitu zitzaigun prebentzio sozietatea saltzean. Baina hor geunden Gasteizko Mutualiaren ospitalea inauguratzeko, eta hor egon ginen pandemia garaian txertaketa kanpainan laguntzen. Hor geunden Nekanerekin lehen aldiz zutik jarri zenean. Eta Aitorrekin, Gorkarekin, Edurnerekin, urte hauetan guztietan, osasun eta ekonomia arreta eman diegun milaka pertsonekin, 30 milioi zerbitzu baino gehiago ematera iritsi bakaira. Eta nortzuk geunden hor, Mutua sortu zuten enpresak lankidetza eredu horren alde irmo egiten jarraitzen dutenak. Eta bestetik, 1900etik gaur arte, Mutualian eta jatorrizko mutuetan lanean jardun duten eta diharduten 10.000 pertsonatik gora. Haiek gabe, ezinezko zatekeen historio hau guztia. Eta hor egoten jarraituko dugu, gizarteak gure lana garrantzitsua dela pentsatzen duen artean, langileek osasun arreta espezializatua jasotzen jarraitu nahi duten artean, eta beren prestazio ekonomikoen kudeaketa eraginkorrean konfidantza duten artean, Mutualiako langileok gure asmoarekin konprometituta gauden artean, eta gizarte osoarekin partekatzen dugun artean.
erronka asko ditugu betetzeko, eta historia asko dugu oraindik idazteko, baina harro egon behar dugu, 125 urte hauetan lortu dugunaz. Zorionak, eskerrik asko.